Alberdania argitaletxeak aurkezten du Itxaro Bordaren Susmaezinak. Esataria Monika Erdozia. Bat. Herri hau, itxaso sakon bat zela errantzuen poetak. Itxaso guztiek bezala, batzuetan haserre altxatzen da, lehorra kolpatuz, eta besteetan, lasai eta azala leundakusagu, ondartzak amultxoki laztantzen, aldi berean gozo eta zakar. Putzu Atlantikoaren ertzeko gure herria ere, alakoxea da. Jendea kalaber, aldi berean espaldin bada, aldian aldika gozo eta zakar arilkatzen dira. Gehienetan irri egiten baldin badute, bakarretan kolera gorriak akulatzen ditu, eta nehor ez da infernu horretatik salbatzen. Nehor. Euskaldunek orokorrean, beren buruak beti gerran irudikatzen dituzte. Historiaren zilborretik, ohorea, hitza eta lurra salbatzeko borrokatu beharra zegoen. Etsaiak espaitziren gutxienekoak. Kontestu sorginduan, biolentzia garatzen zen, eta horren kontra ekiten genuen, itxuki eta askotan ondorioak neurtu gabe. Etzen erraza, doloreak eta sufrikarioak setiatzen zuen lurraldea, jasan eta eragin minetik atxikitzea. Bizitzeak bere gaitzak ekartzen dituela errepikatzen da. Dudarik gabe, ez dugu filosofo handi izan beharrik horretaz jabetzeko. Perfekziorik ez dago, ez munduan, ez da gure bazter euritsuetan. Zaharrek zioten bezala, frankotan, nahi bezala baino, ahal bezala bermatzen ginen, utxak eta noizbeinka justuak ez ziren urratsak eginez. Goizetan, musika zakarrak entzuten genituen, kemena zainetara isurtzeko, eta eskailerak lasterka jaitsiz, gerlari Pazifiko antzera ateratzen ginen etxeetatik karriketara. Damu soila aitortzeak ez du munta handirik. Gauzak horrela pasatu ziren eta ez da iragana aldatzen ahal. Zurrunbilo ilun batean gatibua aurkitu ginen, eta horrek eraman gintuen, ustez genuen lekuetara, bortizkeria politikoa adibidez isilik onartzera. Egoera negargarrian gaudela, zalantzarik ez. Mende erdi batez zakarribilirik, gozo plazaratzera iragan gara, gozo horrek mikatzetik anitz duen arren. Egunerokoa eramaten dugu, sekula deus gertatu ezpailitzan. Tapizaren azpian gordetzen da errautsa, inork ez duela ikusiko esperoan. Hausnar bitxi horietan nenbilen, Felix Sutarregi, etako ekintzaile oia, 30 urte baino gehiagoz preso egonik, kalean zegoela irratian entzun nuenean. Notiziak ikaratu ni. Sample complete. Ready to continue?